Badirudi gobernuak lege aldaketa batzuk iragarriko dituela epaitegi gorenaren azken erabakiaren ostean, eta horren aurrean gobernuari deialdi bat egin nahi diogu, behingoz, herritarren aldeko neurriak hartu ditzan eta bankuaren eta eliteen alde egiteari utz diezaion. Urte askotan gobernu ezberdinek aukera izan dute legeak herritarren mesedetan jartzeko, ez dute hala egin, behartu dituzte herritarrak beraien eskubideak defendatzeko epaitegietara joatera, eta epaitegi batek hauen aldeko autu bat edo epai bat eman duenean, orduan neurri bereziak hartu dituzte, eta azkenean epaitegi gorenak atzoko erabaki hori hartu zuen. Beste behin ere erakutsi digu Espainiar tribunaletan nekez aurkituko dugula justizia, Euskal Herritarrok aspaldi genekien zerbait, eta baita ere aukera galdu dute epaitegi gorenetik herritarren alde egiteko. Beste behin ere estatuko botereak bankuaren alde atera dira, orain artean urte luzetan ikusi dugu, ez herritarren sinadurekin hona ekarritako herri ekimen legegilea kasu ez eginez, edo eta Europatik etorri diren makina bat sententzien aurrean normalki aldaketak egin izan dituzte, nekez, berandu, erdizka eta gogotxarrez, eta uste dugu badela egoera hau eta dinamika hau iraultzeko momentua. Gobernuak herritarrak defendatu behar dituela, ez soilik herritarrak protestan kalera ateratzen direnean, bere egiteko nagusia delako. Eta etxebizitza oinarrizko eskubide bat eta oinarrizko behar bat den neurrian horren alde behingoz legeak egin behar dituela. Ez justiziaren aldetik eta ez botere legegilearen aldetik eta ez gobernuaren aldetik orain artean ez baita egon herritarren alde egiteko dinamika bat, eta hori moztu behar da behingoz. Hori da gure deialdia, eta bide batez deialdi bat ere herritarrei hurrengo egun hauetan sententzia honen kontrako jarrera adierazteko deituko diren mobilizazioetan parte hartu dezaten.